dela. Erdiak eta errematea eta ozka ezin baloiari eutsi Alex Remiro eta gaur Stanford Bridgen Aston Villako jokalari horiak Morgan Rogersek debuta duen jokalariak erdietsi du bat eta utzekoa. Patxe alatezaina Galdu, hori da. askotan azken unean jokalari garrantzitsuren bat kentzen dizuta Erne jaurtiketa eta gutxigatik ez da baloia ate barruan sartu. Hegaletik barrualdera jodu Ander Barrenetxeak jaurtiketa pasea aurrera, bikaina izan da pasea. Erdiraketa eta azkenean baloia alderik alde, ertz batetik bestera, honik atera da Reala, aroa Premier Leagueko aukietan. Xabi Alonsorena eta Arbeloarena ere bai. Akekuok falta atera ezkerrez, baloia zuzenean esira, aurrera jarrituko du Kuo, bikain, eskuinez egin du erdiraketa, eta bigarren jaurtiketa arriskutsua txuri-urdinentzat Jon Martinek egin du, gelditu bikaina Robert Sánchez eta gero. Eta aste asko izan zen errekorte bat, baloiari eutsi, bueltardia eman, jaurtiketa eta beste aukera hon bat. Jokaldi loratua, Bai, azkenean. baina eraginkorra azkenean. Hiru aldizkinua egin du ez, eta ez. Aukera eman dio beste jaurtiketa bat, aukera ona Realaren laugarrena dagoeneko eta gola, Bai. gol bikaina. Jaurtiketa ona nioen beste behin, min handia egiten ari dira jokalariak eta ze zartako eman dion baloiari. Jon Mikel Aranburuk lekua oso handikoa, ezkerra, Bai, erdiraketa. nabaritu zen. Risek eta berriro ere goitik erraztasunak partidaren hastapenean bezalaxe eta Realak gola irentzi egin du. Esan daiteke. Ondo babestu du Alex Remirok, aurtik eta Joao Pedro. Normalena hori izango litzateke, gero bestela partidak oso sakabanatuta daude, Erne, aurtik eta alegina, arrisku bizia sortzen ari da bigarren zatian, Joao Pedro Brasilarra, eta lehen jardunaldi Barson pase atzera, aukerako baloia Mikelentzat, Lehen galante zen hori lehenko baloia barora botatzea. Barrenetxea eta azken jaurtiketa Carlos Solerrek egin du. Nola hartuko zuten Enzo Fernandez eta horregatik. Agian armailetatik ere zira. Ondo, bideo nahi du. Bai, 28 urterekin. Sakon pasea Joao Pedro berriro ere bakarrik geratu da. Eta errazegi ere oraingo honetan gola, jokalari brasilarrak zuloa usaindu ikusi eta hirugarrena iritsi da Stanford Bridgera. Azken txanpa zaila